Ongi etorri Txorien esasoi honean saiora, beste behin ere, arratsaldeon zigor. Berdin jaione. Bueno, gaurko errezeta da, hola, egin erraza ez, urrengoa, super, hiper, mega, ziber, erresa. Maite ditu golako errezetak. Asko. Eta gainera, bereziki, apaina edo ponpoxoa izango da. Alde batetik errezetak 3 zati izango ditulako, alde batetik bruxeta batzuk, beste alde batetik kuskus beltza eta beste alde batetik saltsa berezi bat. Baina ez hori bakarrik, honako lore batzuekin eta apainduko dugu baita usain belarrekin ere. Zergatik, loreak izugarri gustatzen zaizkigulako, jangarriak badaudelako eta eskuragarri ditugulako. Ez hori bakarrik, bestelako lore zaintzan eta baratze zaintzan adituak diren adunagardenekoak bertan daudelako, gogoratu astelenetik larun batera goizeko 9:00 7:00 irekita daudela, eta bertan esan bezala, bai barruko landareak, bai kanpokoak, loreak, hornigaiak, lore zaintzarako behar den guztia bertan aurkituko duzue. Hori esan da, Zigorriturrieta. Hemen gaude. Ni lanean hasiko naiz. Ekiteko prest, zer egin behar duzu, broxeta horietan zer sartuko duzu? Gambak, eta txibia, edo bestela zuek txokoa esaten jozu, eta beste batzuk, errexaldea ere sepia, esaten dena, bai? Ordu, lanean hasteko lehenengo eta behin sepiak egie da desizoztuak aurkitzen diela gaur egun honako arraindegietako erakusleioetan edo mahai gainean, eta egin erraza diela edo azkar egiten diela, baina guk are eta azkarrago egiteko eta mamurtuago gelditzeko gero ozkadan esnetan beratzen izango ditu honekin fibra puskatzeko. Beraz, ni hortan hasiko naiz, txibia edo txokoa edo sepia zatitzen eta esnetan jartzen. Eta hori egiten da askotan, hemen esan dugu, rabak ero inbar baituzu egunen batian, jatetxetan da askotan egiten da, rabak eta egiteko txipiak ero erabiltzen dinean, txipiroiak, okalamarrak ero tenadakoak, arotan moztuta gero, esnetan sartzen baitu beratzen, esnearen proteinak egiten duena hor bigundu egiten digu haragia, erabili behar dugun haragia, orduan horrekin, ekiditzen dugu, gero hortza sartzen digunean, txikel oso egotea ero, beti laguntzen du, egin diona da, bigundu haragia. Orduan, truko on bat, eta etxean egin alde zeutena, eta gero, guk egin izan dute esne horrekin nik gero bexamel bat. Abitu. Askonean, zaporea hartzen du, eta gero irekin behar da, noski, esne hori ondo irekin behar da, eta gero kozinatu, baina gero txipi bexamel bat ingen duen, eta ez genion txipiri bota genion, tinta bakarri bota genion, eta zaporea zaukan. Eta egin duena da, hori, ordu batzuk izan genuen txipiak bertan, eta azkenien hor, infusio bat ez da, berorik ez du hartzen, temperaturarik ez du hartzen, baina nahi eta nahi ez, zaporeak geratzen zaio, horre bere ura botatzen dio, eta gero esne hori, bota beharrean, kafesne bat etzazu behin horrekin, denuke ingonik behintzat, baina holako bexamel bat egiteko ero, aukera on bada, eta benetan zaporea ematen dio, eta gero, txipi pusketatzu botatzen baizkio, noski hobeto, baina guk esate izut, egin duen froga, esan genuen, jatetxean ohitura genio, holan genuzkan, igandetan ematen genituen errabak ematen genituen, eta beti esneta sartzen genituen, da esne hori normalean gero bota egiten zen, ez? Eta, esan genuen, astelenerako gordeko, eta froga egin du. Eta gero tinta bota genion, eta egia esan, txipi xaporia, esan holan bizi-bizia esateko, hau da, hau, itxasora sartu dut hauan, ez? Baina pasaukan xaporia, eta bintzat, erabilpen bat eman, da bota ez? Helen beti bota egiten gendu. Hor daukazu, esaten dauna, guk aldala hemen, bota ia ezerrez, eta gehiena berrera bilial bada, eta gaina beste zerbait egiteko bada, ondo, eta kroketak badie, zein ez aizki gustatzen kroketak. Hori da. Proxetan bezala, Bai. Hemen, aipamen txiki bat honen ingurun, eta kendu dizkiotenak die ondoko zeharkalde guzik, aletatxo guzik esaten dena, eta baita buru ere. Hau fumez bat itxeko, fideua bat itxeko, noski, barrukalde hauek ez, baina honako garroak aprobetxatu ditzakezu eta bestea saldari gehitzeko. Hemen gero trapu batekin edo olako paperezko sukaldeko papera batekin, gaineko mintza kentzea komeni da beti ere, ozkadago isogoa izateko eta gero itxurosoa ere, bai. Hau, 2 zatitanin eta esnetara doa. Eta horre sartuko dituzu gero, broxetatan. Ozkaiun, bai. Bai, gero jedie pusketatan, broxetatan, bale. Eta 2 ordu ozkaiun, gutxienez. Garroak ere esan duzun hortan, moluskoa da, zefalopodoen familikoa, legune txipiroiak eta esan genituen, olagarroa eta, beraie bezala, 8 garro ero ditu, eta 2 tentakulu, 100 espezie baino gehiago daude,
hauek ere artista die kamuflajean, hauek olagarroa eta bezala, kolorez aldatzeko gaitasuna daukate, eta, bueno, segun nun jartzen da, kolore hori hartzen du, bere, bere, nola esango, bera jaten dutenen gandik ero babesteko. Arrapakariak hori, azkenean izurdea, marrazoak eta olakoi gustatzen zaizkie, eta beraien artean beneko karniboroak omen dira, beraien espeziekoak ere jaten dira. Oskailu dago jaiona? Eramango ez, jarraitu. Hori, eta, bueno, propulsatu ere urtxorrotekin iten da, gero aleta dauzka, eta urtxorrota da botatik, olako propulsio sistema dauka, horiekin propulsatzen da, eta, bueno, hortik asmatu ziren, ez? Ekipo gero esango dira zuen horbeite, baina, uste dut, motorrak, uretako motorran sistema, ez, horrelako, hortik aterata dago, ez? Oinarritzen dela edo? Oinarritzen da, bai, propulsio txorro bataten dugurana, eta hortik omen dator, kopiatuta hauei. Gero, bestean moduan tinta botatzen dute baita, erasotuak sentitzen dienean, eta iesan, 14-16 hilabetekin heltzen zaie beraien adin sexuala hor, baina... Zenbatekin? 14 hilabete ingurukin, baina urte bat ero bi bakarri bizidea, bizitza oso laburra daukate. Oso laburra daukate. Proportzioan, bueno, eren bat. Bai. Eren bat esan nahi nuke, Gazparoa edo, Segundu txiki bat. Bota. Kuskusa iten hasiko ga. Kuskusa kontutan izan minutu baten iten den jaki badela oso erresa. Kasu hontan kolore beltza emateko gehituko diogu begi handiaren tinta. Hemen hori bai ez eta aipatu osagaiak, zehatz-mehatz. Hemen arrain salda bat edo pixkat itxaski salda bat. Vale. Kuskusa ontzi bat bete dago, bai? Hemen dago alako bat eta pikin bat gehiago hemen tinta berotzen daukegun hortan lurrunduko delako. Vale. Helburua zein da bat izatea, bai? Hau da, ontzi bat kuskus, ontzi bat ura edo salda kasu hontan. Kolore beltza hartu dune minutu baten ondoren edo 2 minuturen ondoren gehituko diogu parmesano gazta, olako beste puntu, bai, beste zapore txiki bat emateko. Orduan, jarraian gehituko diogu kuskusa, zutatik banatuko du edo apartatuko du, estaliko du plater batekin edo tapa batekin eta utziko du minututxo bat puztutzen, likido guzti hori hartzen. Behin puztu denen gurina zatitan gehitu eta masingo du. Ja, nik behitu, irakurri nuenean errezeta kuskus beltzakin eta zanuen, hori ez dut ezagutzen nik, aurre, pentsatu nuen, kinoan eta badaude, beste espezie batzuk, beltza eta badao, eta arrozarekin ere beltza badao, eta esan nuen, agian igual, badao kuskus beltza, baina, karo. Gero, osaiak irakurri nituen, eta esan, txaka! Trampati! Ez da trampa. Baina, bueno, horrek usten duzu, osaia irakurrita, tinta, eta vale, amigo. Eta bitu, hemen askota esatu dut, jendeak guri sukaldari galdetzen digo, zuek zenbat errezeta dakizkizu eta ez da izan, nik inoiz hemen aipatu dut. Ostelaritza eskola batera, sukaldareko eskola batera jutea ondo da, segatik, ez dituzu errezetak ikasten. Ikasten duzuna da, errezeta bat irakurtzen duzu eta interpretatzen, ez? Jakitea nundik nora di joan sukaldari hori, ez? Zuri jarri izkizu, hau da, ez dakizer erregozia, ero hau da, ez dakizerren eltzekaria, ero hau labean erreta. Zuk osagaiak ikusita, badakizu, hau, hemendik ona saltza bat izango da, hemendik ona plateraren oinarria, hemendik hau guarnizio izango da, eta hor guk egiten duen, dakiguna da, nundik nora joango den errezetak ez dakizkigu, denak ez dakizkigu, baina hori da polita ostelaitzan ikasten duzuna, ez? Eta nik uste dut hori dela garrantzitsua. Baina errezeta bat hartuta naiz eta ingelesez egon, esan, hau gutxi gora era holan izango da. Egoten diabeti holan aldagarri batzuk, baina normalean, hori ondo gotorta. Holan. Horia. Eta ez ni hori erabileken du, jaioen aurrekorako infro baten etxean. Kroketa batzuk edo itxeko adibidez? Bai, kroketa batzuk edo bexamel baten zagit. Lasaina bati botatzeko bexamel berezi bat. Baina hori bai, urrengo une baino lehen. Nola urrengo une? Esan nahi nuke, bi egun edo 3 egun edo ez izan. Ez, erabili eta ala ere irekin beti. Kontutan izan hor gordini sartu dula,
hor jundia mikroorganismo biziak, eta esnea, nahiz eta oskailuan izan, bakizu oskailuak egiten diguna, ez dizkigu esaten dana xomorro guztiak hiltzen baizik, eta hotzetan geldi egoten di, ez dia hasten. Erderaz esaten den bezala atenuar. Hori da. Gelditu. Templau, kieto. Gelditu, hori da. Bueno, hau borborka daukegun hontan, sua jetxiko diogu, parmesanoa gehitu, 2 buelta eman eta kuskusa barrura doa. Bai, hemen lurrunakin te hau inda. Lasai, itxe. Zeusai. Ona, eta bueno, parmesano ez daukasunako, holako idia zabalgazta bat eban, ondu, baldin bako zolan potente bat, azkenean parmesanoa bada, gazta bat, holan indarra daukana, eta pixkaratekin ja, altzatzen dizkiula sapore guztiak. Bueno, oin esan duzun hortan temperatura eta bitu gamba dauzkagu. Animalixe lebrea. Ez sartu gambaki. Hotza egin duenean hotza bilatzen dute. Beroa dauenean repela bilatzen dituzte. Ez zaizkioa kontraste gustatuko, ni zerbait da. Aldrebesa. Kanpak badie, horren inguruan bitxikeria kontatu aldi, ez? Tartean, familia, esan dezagun, emankorra. 5.000 arrautza jartzera iritsi aldi. 5.000 badie batzuk, Gero hemen kejatu ikendi batzuk 3 seme ala dauzkatelako. 5.000 pentsa hor. Familia horrei danek jaten eman barzai. Gambak denok ezautzeitu, tamaina ezberdinetako daude, kolore ezberdinetakoa bai, ezagunenak hor Huelbakoa oso ezaguna da, gero palamosekoa oso ezaguna da. Guk aukera izan gendun oporretan udan palamosekoa probatzeko, eta egia esan oso ona da. Baina lehengunean nola esan zen, presioa garesti zanean hor Balentziarre nola esaten zioten? Destarif. Antzeko? Nik ez da izan bat ordainu genituen kiloa 50 euro? Oitakon bat. Eta ona, oso ona zeuden, ez du kentuko osa besteak gaina. Baina, aukeran pixka garesi. Kuskusa barrura. Euri moduan botata. Bai. Edo bestela pasta suakin bezala, kolpean, hori ni hola gustatzen zait. Eta oinaz, urak egin dozuna da, suak endo, hori da, suak enduta da, eta horrekin gudara zurgatu dena, ez? Hori da. Eta tapakin itxiko du, sutatik kanpo. Listo. Hor. Da hola, esan dakoa, minutu bat, 2, eta gero gurina gaituko diogu. Bien bitarte hortan, bruxetak iten joangonez. Ez dauke inungo misteriorik, pazientzi bestik ez da behar hortarako onako txotx batzuk hartu, eta joango ga banaka sartzen, bai gamba eta bai onako txibia. Gero plantxa berotzen neuken, jarrikoet berriz berotzen, berotzen nola esaten da Bizkaieraz? Berotan? Ez, berotzen. Grabatzen grabetan. Berotzen. Vale. Berotzen. Plantxa berotzen dekozu. Eta ni bin bitartien ingoz berba gure asu brotxetataz. Brotxeta, frantzesetik datorren hitz bada, gure burduntzilero, ez? Txitsi burduntzile egiten dugunien, burduntzile. Azkenean, zerbait sartzi hor, eta, burduntzile zein esiako guztetan, Guztetan. Nolako tartetxu bat itxibizte zuen, lantzien meinolan apur bat soltetan, egizena gero jentiek esatozte, eta zuzaik ez tozuiten zure euskeria, ez? Ulertzetelako hor bestaldien, dana bizkaitarrak ezaiela. Batzuk bai, baina Euskal Herri guztiko jendeak ikusten dabela txoriene, orduan beraiei errespetuagatik, eta ulertu nazaten, zuia... Baina harina upresa dekot. Hori beti deko, jaione, presie beti deko, izu ni presia jaixoz nintzela. Holako, arixa apurraten mozti, nipi urdixen holan txitxitxitxi, eta beti presaka. Hori esan da, batu eraz jarraiteko, broxetan inguruan, eta broxeta azkenean da, hori, txak sartu hor, nahi duguna, barazkiak, haragia, arraina, frutanak ere egiten dira, oso gozoak, marrubiak eta ziko die laster, naiz eta zuk esan guzu, baina marrubiak aspaldi dauz. Aspaldi urte guztian, nik uste, marrubiak aurten uste dut ikusi da zela urte guztian. Baina marrubia gurea, etxekoak, gu jasotakoak, Oiek ez dago zer ikusik. Olakoa, kiwia eta kolorekin da jolastu, testurekin jolastu, txokolate pixkat gainetik.
Hau da, izkutun marrubik erosteko, esan nahi nuke, hola, eritu beharri gabe, ja garaie dator. Lasai aski marrubik eroste joan gaitzezke. Eta gure marrubi, txikitsua hori, baina hauan sartu eta esatu dura. Bum! Ua! Besteak, ikuste dituzu kriston itxura mundi eta oska itxotzezu da. Di honek, ez da dizu, 5 centimoko txiklea bezala. Lehengo oskadan bai, zapore pixkatea, 10. oskadan ja, zer ez, hori, lantzeko, kirola pixatiteko, baina bestela, ezertako ez. Bueno. Eta hemen, bai ganalko genuguna, guk arraianak ingo ditu, baina barazkiak nahi izan ezkero be, tartekatuta be oso ohikoa izaten da, ez? Txerri azpizuna, ero oiaskoarekin eta tartean, pasartu aldu dugu, txampiñoi batzuk, piper batzuk, ero hor, imaginazioa, eta oskailuan daukaguna, eta gustatzen zaiguna. Bai, oskailuan daukaguna ez dizuet esan, baina lehen sartu dut txibia esnetan, eta aurretik 2 orduko pausaketa emanan neukena, ekarrietona, bai, pixkat trampa edo iruzurra ez da. Lanak aurreatu ditu hemen. Besterik gabe. Bueno, listo, hau alde batetik egin da dago. Hemen aipatzeko begira, segundu txiki bat. Bai. Hau zakarrontzira, hortxen. Hemen, zartagia behirotzen daukegun hontan, gehituko diogu olako oliba olio txorrotaratxo bat, eta ez dut aipatu, hemen alde bakoitzetik emango diogu olako, 3 minutu edo olako erregosketa bat. Bukaera alden, hemen daukegu perrexila baratxurikin. Hori gehituko diogu eta limoizuku pixkat ere bai, eta olio txantxa bat. Honekin ze lortuko den, hor da itxatxita dauden zuku guzti horiek ras ateratzea eta limoiakin nahastea. Eta hau gero egiesan apain eta goixo gelditzen da plateran. Horrekin noa, gero mahonesarekin. Bai, ospina ere erabilea. Bizi horako zerbait egiten duena da, altzatingo ditu zaporea, eta, eta esaten da, horreko, oingoan bai jaione. Elixirra. Elixirra. Nik hartu behar puntua nik elixirra di, hau ikusten duzen bezala gero eman barko diogu, ez dakit, ez da tente da. Bai, okerra da. Tente da. Horre, bakizu, broxetak horre egun saltzen dituzte batzu metaleskoak ere, etxean, broxetak asko erabiltzekoa badaldin bazarete, badaude ekologikoa noski, metalesko batzuk eta erabilia da garbitzen jun da hori. Sartu hemen kamera xier, sartu ditu nola gatu dan hori. Hori da. Hori alde batetik, eta guain gehituko diogu? Gurina, zatituta, dado txotan. Barrura. Bat. Eta erotan hasi. Eta 3. Bai, berotasun horrekin urtu bingo da. Eta hor krematxo antzeko bat ateako zaigu gazta urtzen urtua, gurina, eta ezkenean gurina bakizu olako krematxu puntu ematen dio, eta salsa moduan, saltzak luditzeko balio du. Hori, Frantziako garai batetako sukaldaritzan, saltza gehienak gurinarekin, ez neainakin baino, gurinarekin loitzen ziren. Hori ezagutu genduen guk, eta oso krematxua dira, baina nietzako pixat, asko lan janda, astun altera, baina batzutan jateko bikain. Eta hor gero, perriz da hori jaion, Perri saltza, bai. Txorien bakizu gustatzen zaizkiola 11 ikusteko jaio garela erakustea zuei, eta perriz saltza aipatuta, zuetako askori, etorriko zaizkua egian, adin bat edukazuna, Perry Mason, telesailekoa. Perry Mason aktorea. Honi telesaile bat zeukan. Bai. Ez naiz adin hortako hori. Bai, ez. Gero dago, esan da, Friends telesaileko Matthew Perry. Hori bai. Hori ja, zure zazoikoa da. Gero dago, Katy Perry, abeslaria. Eta, umea dauzkagun entzako dago, Perni ornitorrinkoa. Ze ona. Gero ornitorrinkoa ninguran itzin behar dugu, hori bai dala animali bitxia. Hori bai dala, hoxe. Katy Perry, abeslaria kasu ondan, inzituen, urtarrian uste dute izan zela, niko birala izien erabilitako belarritako batzuk. Belarritako hauek, Carolina García artista malagarrak egin zituen, honi gabonetan konfinatuta egotea tokatu zitzaion, etxean aspertuta ero omen zegoen, eta bautu zitzaion ikia belarritako batzuk zerekin, eta lako antigeno test batekin. Hori bai dela berrera biltzen. Hori bai dela.
Bueno, antigeno testoiek hartu, jarri zion heldulekoa, gero bera, holan, nola da, bitxi batzuk berantza, eta, bueno, amak argazki atea zion, sarera igo zuten, eta, bueno, bumba izan zen. Birala izan mundu guztian, bat aldizkaritatik deitu zioten, diseinatzaile, mode diseinatzaileak ere bai, eta tartean, Katy Perryn abeslariaren, nola esan da, jasten duena, gero nola daitze esaten da zai horri. Bai, diseinatzailea. Bai, bere eramaten nizuak, jantziki kontuak. Estilista. Estilista, hori. Eta arek eskatu zizkion, batzu pasatzea, eta, bueno, agertu zen Katy Perryn belarritako hoiekik. Nik ikusi ditut, eta belarritako horiek, eta neuk nire inguruko, ez da, emakumei ero gizonei, enieke oparituko. Egi esan, bueno, aukeran luze egiak, baina pentsa hemen, ez? Eta, hor sortu dutena da, moda bat, ero marka bat, eta ditu diote, stay negative, ez da, izan negatiboa. Eta, bueno, horti, barra diru hain etxera, holako... Bueno, bai, zerbait ezberdina, gaur egungoa. Agian espero dut, hemendi 50 urtetan ikusten dituztenean nolakoa, jenteak ezakitea nondi nolakoa dan. Bueno, bai, zeikasingo zuten historian, zer izan zan hori, garai hori. Baina, bueno. Olako gauzek ibilbide motza daukie. Iraungitzen di, hola. Hiru hilabetetako aztuta da hori. Bai, momentu. Bueno, hemen, ez den aztuko da saltxau. Hemen zer gehitu duen, ekilore olioa, arrautza, perri saltza eta gatz apur bat. Eta gero, kontuz, baita ere limoi esentzia dun onako olio txantxa bat bakarra bota diot. Oain botako diot egi esan limoizuku pixkat, gutxi gabe, eta maonesa bat itxa izango da. Behin maonesa inda da honen, hemen daukegu krem frexe. Hau da, ez negain nikatza edo esaten dena, ez? Egi esan garratz puntu hori edo badauke. Bi koiarakada eder behar ditu, eta bingo nasi, eta gero honi gehitu diezaiokegu alde batetik adibidez aneta, tipulina, edo, bueno, bestelako lako usain belar bat, baina hemen hola jolaste aldea edo probatze aldea ekarri ditu errukula ostoak. Hau esetuko ditu, xe, eta gehituko dugu. Eta honek zingo jo, txiz, holako, hau beretan, hola, badauke puntu bat, pikantea. Eta krem frexe ez baduzue lortzen ero, bueno, hartu esne gaina ero, eta limoizuku pixka bota jozu horren mostu moduan, eta zapore antzekoa lortuko duzue horrekin, hori bada, bueno, egia da gaur egun, supermerkatu onduitara eta putemaz eta errexagoa da aurkitzen, garai batean, iparraldean bai aurkitzen da, gero Frantzia guztian, oitxura daukate, guk hemen ez, baina oin gero eta oikoa nik aurkitzen dut, oin ikusten da askotan, ez? Egoten da. Bueno, ornitorrinkoa. Ornitorrinkoa aipatu da, esan dezagun munduko animali bitxienetakoa da. Hau da, orduan, ahatemokoa, gorputz iletsua, gero arrautza jartzen ditu, emiak ez dauka erraperik, ez dauka titibururik, orduan esate, bueno, hau nundik atara. Eta ugaztuna da? Ugaztuna da. Eta ez dauke, Bai ba. Ez, dauzkana poro batzuk, eta poro batzuk, azalean poro batzu dauzka, poro horietatik izerditu bezala eroiten du esnea, emeak, eta hortik, hori iten dute, txupatu iten dute, umek, eta horrekin elikatzen dira. Gauian gustatzen lotzatia da, gauian ibiltzen da normalean, beti uretan, ero urringuruetan, da, bueno, hemen ez duzu olakorik aurkituko, Australiatik datorren animalia bat, eta bertako aborigenek esaten dute, hau, bueno, ipuin badaukate honekin oso polita, sortu omen zela errekako arratoi eta ate baten maitasun historiatik. Polita, hori home izateko, eta horrenkoan nondi da, behitu, basirean errekako arratoien printzea eta aten printzesa, eta, bueno, eta urrengo galdera, eta hartzin urri alea zer? Hori itxusi da. Ja, baino elefante trompa eta hartza. Elefantea eta hartza. Hartzan bitarteko maitasun historio bat sortu zen. Hori ez dizute kontu, hola neka ertatu zen, Politia da, jaione, holan esateko, ez? Esan agendu, hori konbentzituta esateko, hau nasketa bat izan zen, hibrido bat hartu zuten 1775 urtean,
hartu zituzten, kaja batean astuta mago batek utzi zituen, arte bat eta arratoi bat, eta aurrengo 2 hilabetetara hau batea zen. Zu konbentzi jo eta esaten zu jentia sinistu iketa. Kontuz edo gara, bako hausekin, baina. Haze usaila. A ber, Jaione, esan, zein duzun hemen? Bueno, hemen ikusi duzuen bezala, alde batetik maonesa inda, beste alde batetik gure brotxetak iada, inda daude, gehitu diogu esan bezala perresia eta baratxuria xehetuta, eta jarraian limoi tanta baino gehiago txorrota da izan da, baina, bertan, ikusten duzuen bezala, askatzen nahi da itxatxitako guztie. Ja, inda daukegu, da. Ja, reseta listo? Inda dau. A ber, saltza. Bai, saltza, join, 2 segundu. Zure, ñaka. Ni saltza? Bai, txorroskillo. Guandiken ez du bukatu. Nahi nua jakin saltzari. Bukatu. Oin krem frexea behitu, zer? Bat. 2. Epa, errukula. Eta hau botatzena maonesa bati, jatetxetan da osoikoa da, maonesa pixkat krematxoa guzteko, ez negain pixkat ero botatzea, Eta honek, lehundu ingo dugu, pixkat azidotasuna. Bueno, krem frexi izatera azido jarraituko du, baina krematxo guztien du, eta... Gero esaten da, askotez, nik etxean egin dut ez dakitzen maionesa hola, baina ez zatatzen ez dakit nungo jatetxetan moduan ero, sukaldaria bereien truko baituzte, Jaionek eta nik tamales dena botatzen ditugu, pero... Baina ez da jatetxetako bakarrik, nik etxen aspaldin ikusi izan du nun maonesare bateri esnea botatzen. Zeini? Maonesa iteko garaien, ontzian esnea. Bai. Bueno, eta txorienen, izan dugu maionesa esnearekin. Hortxe, ausarki. Errukula. Eta gero dira, ja hasi zala laguntzen, ikusten zaituten ez borondate honakin, hau bete. Mauka. Eta listo. Ni platera ja atontzean, no, bai? Bai, segero beste zerbait ekarri duzu, ez Jaione? Kuskusarekin beste erabilera bat. Zergatik, izaten delako batzutan kuskusa paketea edo zakutxoa iriki eta esan, eta baina honekin zer? Pastelain daiteke. Eta 2 minututan, ikusiko duzu. Kuskus pastela, 2 minututan? 2 minututan, 2 minutes. Ez esan hori, Jaione jendia altzatu da konometroan bila joteko, eta bat baino gehiago. Bueno. Onditik txikira. Segi. Nik hau, nola montatzen duzune, hor jarriko izutik gorbitu? Ez, hori beroa dau, kontutan izan beroa daula, eta ez deu nahi hemen triskantzaikin, bai? A ber, horrela bako zer ematen duen, ez? Kabiarra. Baina ez da, Ja, ez da. Baina, platarrantan, kabiarra ez da eki. Eta eki demango luken, ondo geratuko esan. Ea, astiro eta poliki. Harina hau presadekotez, astiro. Ez. Ornitorrinkoakin esateko, zientzilariak eta esan arduratuta daudela. Gero eta gutxiago daude. 30.000 eta 40.000 heldu bitarten kontatzen dute, eta gehien bada azkenean, dena, zikinak izakiagatik, noski. Beraien habitata dana txikitzen ari diralako, plastikoak eta zikinak eta erreketara botatzen dira, beraien elikadura, ez daukate zerekin elikatu, eta gero eta gutxiago daudela. Orduan, Eta, guzti hau bekarri diguzun honetan, informatu zea Euskal Herrin, Euskal Herrin izan den ornitorrinkorik edo, ez dakitolako... Euskal Herrian bitu, hor, nahikoa da urtsakurrak pixka berreskuratzen nahi diela. Urtsakurrak? Urtsakurrak, edo uste erderaz nutria diela. Oie, nik egi esan ez dut bat ere ikusi, 1950 hamartan desagertu ziren Euskal Herrian, da gehien bat zan, beraien azal leunatik eta izatzen zituzten, berokiak eta horrela iteko. Eta antza Arabako erreketan, Irati aldean eta Urumean eta bateon batzuk ikusi omen dituztela. Eta posgarria da, ez? Hemen beti entzuten dugun garai honetan, denakin txikitzen nahi garela eta animaliak eta dena desagertzen, bate hon bat berreskuratzea eta hori ona da. Urtsakurretan, arraiak eta jaten dituzte, gero arratoiak eta holan jarrizkero
nola da, igerlen bat ere gustora jaten dute, eta hauetaz da, berezia da, direla beti ohitura berdinen jarraitzekoa. Beti leku berdinetatik pasatzen die, beti harri berdinean euski hartzen dute, beti komunero beraien egin beharrak beti toki berdinean egiten omen dituzte, eta hortan, bat ikusten mozu egunen batean, urrengo egunean zeuro ordu hortan horra agertuko dela. Orduan, adi egon, eta urrengo egunean, argazki kamara potente bat hartu, isili joan, eta agian ikusiko duzu berriro. Eta hor beste anekdota da, Iñaki Sanzazkue, egon zan hemen, Eñautak irrekin idatzi zuen liburuan, hor anekdotak eta jente sarranak eta jartzen zituzten, eta zer esandaku beraietaz da, ze gustatzen zaio jatea? Amuarraiak, hain basare puskatu izatizkin niri amuarraia lapurtzeko eta hori butrinuetatik, hoien trampetatik, amuarraia erortzen zienean, hauek jun, urtsakurrak eta zuloain, eta jamarrukoa. Baina hori ordu beren edo harrapatzen zuen bezala? Harrapatzen zuenean, hori altzanean, jateko beti aldanean. Bueno, bazuek harrapatu hau, eta gorde, errezeta. Bueno, oain, ze saltza gehiokin, ez? Niri pena ematen dira honea puskatzea, jaione. Batez. Seguro? Hor, tori. Txan, lehenengo hau, pratu erdut. Ni brotxetatik hasiko naiz. Ona? Oso ona. Bueno, hau, atzaparrakin edo bestela atzaparrakin. Bai. Kristo. Etxian gaude. Venga, zuengatik. Puntuan. Arra hau. Eta saltza hau bota diosuna, aldameneko hau. Elizirraken, bizi. Bueno, hor, Arra jarriro. atzekalden daudenak hola joi da. Ez dita uzten jaten. Hala ba. Zeba? Urrengo errezetakin noa. Vale, ba. Baina gero janako dugu hau, jaione? Bai noski. Azken bokadutxuat? Zu bukatu lasai. Bueno, esan bezala, kuskusari beste irtenbide bat edo olako erabilera bat emateko gozo bertsioan ingo du olako tarta bat edo pastela bat. Hortarako zer daukegun? Lehen aipatu du kuskusa egiteko oinarri bezala edo neurria direla bat. Kasu honetan bi, ure, likidoa bi erabiliko du, bai? Bai. Hemen, kuskusa ontzi bat edo katilukada bat. Hemen irakiten bi dauzkegu eta kasu honetan bota diogu gozagarri gisa kardamomo hautsa. Baina zuek baldin baduzu etxean kanela erabili dezakezue edo laranja xisterka edo azal zati bat edo nahi duzuena. Hau hemen irakiten eta gozatzen daukegu momentu honetan botako du kuskusa. Eta honi bai emango dizkiogula beharraine minutu bertan egosten guztiz puztutzeko bertan. Hau da, bai, gero nahi degulako trinkotzea, bai. Ikusi duzen bezala aurreko errezetan neurri hoiekin, bat neurri hoiekin askatu iten da kuskusa, eta kuskusak behar do, ez? Askatuta. Hori da, bestela da urgei bota, geratzen zen golan trinkoa hori da, urgei bota diula eta pasein garela. Bueno, ba, oain trinkoa nahi deu. Oain nahi deu, esaten dena, zementua. Vale. Hortarako, hor, ura, bi esan bezala, bat, kuskusa, maspaxak eskukada eder bat, eta nahazten joango gau, badena guzti hori ongi hartu arte. Ez diogu gehitu azukrea, bosko jarakada barrura ere bai, eta honek ere gehiago trinkotze ingo dio arroza esnekin gertatzen den bezala. Azken aldian txorienen ideia erraz eta goxuak ematen nahi gara osai errezekin, eta eiten bai juzue, edo zerbait nahi gozu egitea, txoriene abildu egite puntu eus, eta zai guzue, irutzen zaizuen, azkenian, daia plus bat, ematen dira errezetai, da askarriken dienak, hemen aitzakirik ez daukazu, gaurko menua prestatzeko. Inungo aitzakirik ez daukazu. Aitzakiarik ez eta bestela behitu. Izan ausardia eta bidali guzue zuek etxean nola iten duzuen eta zuen bertsioa. Bidali argazki bat txorienea bildu aitb.eusera. Hau,
bueno, esan bezala, pixkat ongi trinkotu arte, bertan hola eragingo du, eta gero gehituko dio gurina hemen bertan. Eta jarraituko deu, bueno, bueltaka. Eta intxaurrak eta hori, Gero. Bueno, hor, bitu, urtsakurra aipatu duen hortan, lengunean, oiz inguruan ibili nintzen bizikletan, eta aspaldiko partez, lehen hor, Durangaldean da askonarrak nik beti ikusi izan ditut, baina urte batzuk bazien askonarrik genuela ikusten, eta kontua da, gero, hor ikuste duzu, askonarra zarra zan, hau zarra zan, ze, bizikletan junintzen hurbiltzen beragana, eta ikusten nuen, ez zara konturatzen, han zegoen bere gauzetan, eta atara nuen telefonoa, denbora eman zidan hartu, berari grabatzeko, eta tarte baten bere ondoan joateko, eta bitu, aspaldi askonarrik ikusi gabe, eta horren agin zorrotzak ikusita, oiua dardarka jarriko ziren, askonarran, ikusi bauzu bat gertutik, ze hortzak dauzkan, beldurra ematen du horrek. Nik ez dut ikusi. Ez duz askonarrik ikusi? Hane esate izut, oiz inguru hortan da, nik askotan eta Durangaldean eta badaude. Baina, denbora zan ez dela ikusten. Da, honena, normalean askonarrak ikuste dituzu, kasualiadez, normalean, bendian korrik eriltzen ez, aurkitu itxesa, eta berak sustoa, eta zuk sustoa, normalean. Bueno, a ber, zelan dodo? Hemen, molde borobil bat hartuko du, edo bestela zuen nahi balduzue lauki zuzena. Komenigarria olako paper sulfurizatua edo labekoa moztuta bertan oinarri bezala jartzea. Zeingo den noain, geruza bat gehitu, beraz, hau barrura doa. Eta hau bostutzen denen trinko-trinko geratuko, buelta eman da... Eta edo ez da buelta eman beharrik, kontutan izan hauek, molde hauek, esan genezake bai. Hori da. Atar egiten diela, irik egiten dira, eta berda. Hoi da, gutxi gora bera, hemen erdie, eta koiara baten laguntzakin, dena zapaltzen goaz. Hau, txokolatezkoa baina, da, kakaoakin likidoa. Nahi dezuna. Kakaoa bota ezkero, txokolatezkoa. Bueno, bai. Bai, hor kakaoa utza, erolako kakao edari bat bota ezkero, txokolatezkoa. Primerakoa. Txupatuko duen, berdin txupatuko zuen. Hoi da. Bueno, behin geruza jarri diogunean, eta ez dakit berdinduta daun edo ez, ni hortan... Gutxo gara, da. Argin txarra izango nintzateke. Zarpeatzen... Txarto. Hemen, aukera, nerea izugarri gustatzen zaitelako mandarina, marmelada. Zuek nahi baduzue, esaten dena, honako musikana, edo frutu gorrina, nahi duzuena. Nik uste, honek ezkontzen duela... Bitu, mandarina ez du probatu dina. Laraina, asala izatera, mikatza da larainana moduan? Larainanak bi bertxio daude, alde batetik, esaten dena, asala daukana mikatzi. Hau erdi puntun dau. Vale. Behin, hoi behitutako beste geruza. Eta hau, ozten utzi behar da, bai? Eta gero ja hotza dagoenean, txokolate beroa gainetik bota, eta listo? Lasai izona. Zer eza. Ona. Baina putazoa da. Barrura, berdindu berriz. Bai. Eta hau, egun batetik bestera, presto dago edo bestela epeltzen edo ozten denen, bai? Listo, hau, esan bezala, ozten utziko du, eta hemen daukegu emaitza aurretik engakoa. Plater bat mesedez. Bai, kontu. Hor dago, txoine. Hala. Berdea. Esaten txuri aldera danez, igual gehiago ikusteko. Baina badakizu, platera txuku jartzeko asuntu hori, jaione niri 10.000 buelta emate izkiazuna. Berdean hori poli-poli askoak egatu zan, kontrastea ingo zauen, da txokolatea gutxeo guziko zan. Ja, baina, jainkoak mania banatu zuen eunen ninun neon. Aurren jarrita. Oida, eskuzabalik eta... Eskuzabalik eta... Jak. Hemen. Naztuko izu txokolatea? Lasai, banoa, Koiara ero berrozu, oro zekin? Neuken hemen, baina, hau berrera bilikoet. Eta momentu batean, kuskus pastela. Ez da honi nahi nuken likido edo esaten dena. Ni nahi nunen. Orduan geruza ingo diogu, beste ideia bat nun, zerbitzatzeko. Bai, gainetik urduta, hor likido pixkatero gudu. Favorez, hori da. Orduan,
Boa! Txarra hundiri erremedio handi. Erremedio bikaina. Txarra hundieri erremedio bikaina eta eguna bukatzeko modurik hobena. Txokolate koiakada bat beti ondo. Hala, benda osto bat. Aduna Gardenen eskutik, jak. Hor. Gora gutarrak eta zuek ere bai muixo handi bat, hemen izateagatik, noiz arte ez dakit, eren egun arte. Bai, hemen izango dela, zuek ondo pasa bitartean. Agur!